Zangoteko ikastorarentzat Herrigoren Euskara Ipuzka kanpainaren bidez jasotzen dugun ekarpen ekonomikoa ezinbesteko da proiektua itzali ez dadin. Foru eskubidea den arren, aurretik ereduko lerrorik ez dagoen herri batean euskarazko eredua martxan jartzeko orduan, informazio falta eta oztopo handiak izan ditugu. Euskararen aldeko borrokan ibili garen ontzat, agerraldia hurbileko eragila izan dela, Euskararen alde aurrera eraman ditugun egitasmoak bultzatu izan ditu eta nolabaiteko sostengo moduan bizi izan dut agerraldia. Herrigora guretzat oso garrantzitsua da, laguntza handia eskaintzen dugulako. Gure zonaldean euskara ez da asko erabiltzen, baina euskaltegiari esker gero eta gehiagoz hitz egiten dugu. Hau auzolan erraldoi baten bidez egingo dugu. Han eta hemen lurrartuko duena eta Euskal Herri osora zabalduko dena eta zabaltzen ari dena dagoeneko. Agerzonaldeko lurrak emandako elikagaiak baliatuko ditugu, saski beltz, berde eta gorriak osatu eta Euskal Herria elikatu bitartean, Nafarroa erdi eta hegoaldean euskara elikatzeko. Hau da, zonaldeko hainbat ikastola, euskaltegi, ereduaren aldeko mugimendu edo euskaltzaleen sarea osatu eta elikatzeko. Elkartasun ariketa bat da. Saski horren balioaren 25% agerzonaldeko euskalgintzako eragileei bideratuko zaielako zuzenean.